Bueno, beti ez die 300 partidu jokatzen, ez? Baina, pena izan zen atzo bukatu zen bezala partidue, nire 300garren partidue olakoa izatea, baina gogoratzeko izango da, argi eta garbi. Azkenen beti esan izan dut, ez? Harro sentitzen naizela jokatzeten partidu bakoitzero Realakin, nire bizitzako taldekin, eta 300 bete ditut eta oso guztua. Ume batzeanen eta 5 urtekin debutatu nuen momentun, inoiz zenuen imaginatzen honea iritsiko nintzenik, ez? Azkenen, urte pasala eta demoraldi pasala momentu oso politxo bizi izan ditut. Ikaragarri izan da, zuk esan bezala Realeko parte izatea urte hauetan, azkenen Europako konpetizio jokatzea, Championsa, kopa bat irabaztea, hori betiako geldituko zaizun zerbait izan behar da, eta esan ni horren parte izatea harro sentitzeko modukoa da. Azkenen nahi argazkik eta normalen itzaizki gustatzen, baina atzoko eguneko argazki horiek ikustea ilusio handi egiten ziten, nire bi semek, zenek esango ziten, lehen esan duten bezala 20 urtekin hasi nintzenen hemen famili bat osatuko nula nire neska lagunekin, nire emaztekin, eta bi seme eukiko nitula eta posibilitatea eukiko nukela atzoko partidu bat bezala nire bi semekin ateatzea, argazki, zuk esan bezala kapitainen plazaletekin, oain arte esan dizutena, ez? Betiako geldituko dan zerbait dela, oroitzapen bezala ere, nire semek azten dienen ikusiko dute eta konturatuko die, ze nun egon ziren eta ze zapaldu zuten, anoeta bezalako zelai bat, eta esan oso harro, ez? Danetik bizi izan dut, momentu osonak, momentu txarrak, lesiok, asko jokau, gutxiko jokatu, azkenen urte asko pasa ditut, oain grabatzen ari gana bezala 300garren partidu batik ari grabatzen hau, eta esan, nire bilbidea begiratuz, harro sentitzeko modukoa da, ez? Arrazoiak nik uste erakusten ari gala oain gehien bat azkeneko hilabete terdi honetan. Kosta intzaigu, baina atzo komentatzen nuen, ez? Ni gelditzen naiz 2 eta 3koa jaso gendun momentun, anoetak ze txalo zaparra da mantzigun, ez? Nik uste hor ikusten dela egin duen esfortzu guztie nolabait erakutsi nahi ziguen txalo zaparra horrekin. Gero ere, barrun sentituta ikusi nuen utxetabi junda taldek sinistezola zehose ateatzea zehola, 2 eta 2koa lortu gendun, igual, 3 eta 2 hori nahi gendun eta horrekin zigun partidu bate puntuik ez ematea, baina nik uste hautxe dala bidea, sentsazio asko zegoekin gaude oantxe bertan, eta seguru nau atzoko partidu ikusita hola mentalidade horrekin egon da, garaipen gehiago etorriko diela porrotak baino.